Asteburuan 8. Sarnegu eguna, eskualdun eta gaskoinen arteko nahasketaren eguna ospatuko da hementxe Bardozen eta horren karietarat gaur proposatzen dauzuegu Lapurdiko herri hau ezagutzea zatozte gurekin. Orduan, Lapurtera bana aturri ondoan eta bitxi dena da zonbat eite duen Siberuko mintzatzeko manerarekin eta amikuzeko mintzatzeko manerarekin. Jadani Lafon, erakasle jakintzu batek, erantzuen entzuten zela Bardozen. Eiten dute hitz labur batzutan tu, xu, berbada uxu. Bardozen ere xuka egiten dute eta atxe izkiaren auskera ez dute galdu. Euskara erreteko, euskara erreten zuten, azken tokia da atxe egiten duena enostez, egiten baitzuten. Eta Euskal Herri osoan eguzkia edo ekia erraten dugularik? Bardozen badute beste izbat, eterri detzen dute, ez da nola egina den, herri eta eti, baina hori Bardozeko marka da. Charles Bidegain badakigu, loturak badirela, eskuara eta gaskoinaren artean, guk eskuara zehaten dugu, krakada, kadira eta sustut, baina bertze lotura frango ere bada? No, Euskarat berak badu lotura aniz gaskoinarekin, baina Bardozeko eskuarat behar bada pixka bat lehio. Naiz eta urbilden, baionatik eman ezan, baditu ezaugarri anitz ekialdekoak. Eta gero baditu bere formak. Eman ezan beti lehen, uste dut, bardoztar batek bere burua saltzen zuela, erraiten zuela, eta nahi dut, xapo bat, amini bat, edo piskat erraiteko. Xapo bat ez da ez hona ondoko herrietan. Duela 20 urte adineko bardoztarrak mintzarazi zituen Charles Bidegainek eta orduan ohartu zen ere nor errateko partez zoin erraten zutela. Bardozek euskara aberatsa izan du eta poliki bada ere berreskuratzen ari da.